Laurogei kilometro, 300 gora elementu, 33 herri zeharkatuz, Zierbenatik hasita Barrika eta Sopela arte. Bilbo eta bere ingurua babesteko helburuarekin, Eusko Jaurlaritzak eraikitzeko agindua eman zuen defentsa lerroaren aztarnak dira. Populazio zibilaren biziraupena ziurtatzeko, funtsezkoak ziren guneak defendatu nahi ziren, Abrako portua eta ur eta argindar hornidurarako azpiegiturak besteak beste. Mila 1926ko udazkena zen. Tropa frankistak Bizkaira hurbiltzen ari ziren eta larrialdi horren aurrean 14.000 pertsona baino gehiagok ekin zioten Burdinesia eraikitzeko lanei. Gizon, emakume eta baita adin txikikoak ere. Burdinesiaz gain, beste babes esi batzuk ere eraiki ziren. Ingeles lerroa, Jatamendian, Lemoiz eta Maruri Jata behartean. Eta Artxandakoa, Bilboko azken defentsa lerroa. Lan eskerga haiek ez ziren nahikoa izan Bilbo defendatzeko, eta esia 1927ko ekainaren 12an apurtu zen Gaztelumendi inguruan, Larrabetzun. Gudari eta milizianoek Artxandan gogor eutsi zioten arren, tropa matxinatuak 1937ko ekainaren 19 sartu ziren Bilbon. Egun, Burdinesia, ondare baliabide garrantzitsua da, Euskadiko historiaren garrantzi handieneko pasarte batekin lotura duena. Defentsa sistema honen elementuak babestea, herri honen memoria berreskuratzeko modu bat da. Biktimen memoria berreskuratzeko, giza eskubideen eta balio demokratikoen defentsan aritu zirenen memoria berreskuratzeko. Euskal erakunde guztien borondatea da eremu hau memoriaren ibilbide gisa berreskuratzea, eta bere esanaiari duen garrantzia ematea. Berreskurapen honen bidez, demokraziaren eta askatasunaren alde borroka egin zutenei eskerrona adierazi eta gerrako biktima guztiei aitortza egitea da helburua.